Atletiko San Sebastianetikan eskerrik asko, eta, bueno, hori, 26. edizioa izango da, eta lasterketaren leloa, berdintasunaren aldeko lasterketa, hori gogoratu nahi dugu. Bi lasterketak, emakumezko lasterketak errikoiak izango dira, bai lila toia eta bai lila roller, beste urteetan bezala bi lasterketak mantenduko direlako. Ekitaldia esan duten bezala martxoa batean izango da, eta antolakuntzaren aldetikan, esplikatu nahi dugu pixka bat zergatikan Lilaton taldeak Atletiko San Sebastian aukeratu duen, Donostik elkarte desente ditu, eta guk izan geha aukeratuak, eta gure aldetikan zoriontsuenak, eta zergatikan bere sorkuntzatikan Atletiko San Sebastian 1998an sortu zala, berdintasunaren kirolean sustatuta zegoelako. Emakumezko eta gizonezko atalak zituelari. Bertan 1000 kirolari federatu ditu gaur egun eta 160 emakumezkoa da. Bai kirolarrakasta ugariekin, Espainiko txapelketa bai taldeka eta bakarka atletismoan, olimpikoan, gainera ekitaldien antolatzaile bezala nabarmentzen da. Urte honetan, emakumezko triatloia ere egingo du 7. edizioa antolatzen duelari ekainaren 27an. Eta bai lila toian eta lila rollerren berdintasuna sustatzeko erabiltzen du kirola duela erramintaz. 26. edizio honek aurreko 25 urtetako filosofia mantendu nahi du eta horregatikan prezio herrikoiak edukiko ditu, prezio herrikoia mantenduko du 10 euroko inskripzioarekin eta aurreko urteen moduan hiriko ibilbide bat eginez 5 kilometrotakoa. Hau esan da, komentatu behar dugu arrakasta handia eduki dula inskripzioak eta hurren urteari begira pentsaraziko digula nola gestionatu demanda hori. Zerrenda asko gelditu da inskripzioa bete ezinik eta gure Atletiko San Sebastianen penakin gelditu da hori sensazio horrekin mundu guztiari ezin izan diola aukera eman lidatoian parte hartzeko. Orduan datorren urteari begira hori hobetzen saiatuko garela. Martxoa batean egitaraua izango da beste urteetan bezala. Aldaketak izango ditut batez ere, kontxina adibidez 9:30 12:30 irekiko dugula, baina urte honetan azpimarratu nahi dugu Gipuzkoa plazan izango dela. Eta beste urteetan izan da emakumezko etxean. Gertatzen dena emakumearen etxea nahiko txikia gelditu denez, Gipuzkoa plazara mugitzea pentsatu dugu izango zelizatekela aukera hoberena, bai gertutasunagatik eta aukera hori eman digutelako udaletxetik. Gero informazio puntu bat irekiko dugu bai korrikalari, bai gerturatzen den jendearentzat erloju plazan, eta hori izango litzateke 2 puntu ezberdinak beste urteetan ez dianak egon. Eta gero beste urteetan bezala, 10:00 aredukeko beroketa burutuko da kioskoan, erlojuko plazan, 11:05 gutxitan lila rollerrak hasiko gara, eta 11:00 lila toia. 5 kilometrotako ibilbidea burutzen dutenen, zerbitzu ezberdinak izango dituzte. Aipagarria ere da Lukai eskolaren eskutikan masai zerbitzu edukiko dula, masaje zerbitzua, Alderdi ederrean, 15 masajista gerturatuko dira, eta bertan karpa batian jarrita egongo dira korrikalari guztiei zerbitzu hau eskaintzeko. Alderdi ederrean baita abitoia mitoan egongo dira, BM supermerkatuak eta Coca-Colak eskaintzen dizkiguten zerbitzuari esker, eta gero beste urteetan bezala Kontxako kabinetan dutxartzeko aukera izango da. Gero baita beste urteetan egon da bezala batukada egongo da, eta urte honetan musika eskola baita animatu da festan parte hartzea, txaranga eta batuka eta txistularikin. Aipatzeko ere bai ezberdintasun bezala, hosteleritza, Gipuzkoa hosteleritza ekitaldian parte hartu nahi izan duela, eta menu lila eta lila poterekin. Informazio gehiago daukezu web orrialdean, baina komentatuko ditut zeta bernak parte hartuko
batzuk menua jarriko dute eta beste batzuk hori, Leila potea. Bar Etxeberria, La Colchonería, Bar Barandiarran, Mesón Portaleta, Saralar Taberna, Bar Restaurante Okendo eta Restaurante Barbakana. Puntu honekin nahi duguna da pixka trasladatu Lilatoia ez dela bakarrik lasterketa bat. Eta iria banatu nahi dugula, irira zabaldu nahi dugula Lilatoi espiritua horregatik, osteleritza iritzen zaigu Donostian puntu importante bat dela eta bai Bizkaira, Nafarroara zabaltzeko, beste hitzaki polit bat dela lasterketa ondoren irian zerbitzu ezberdinak edukitzea. Hori izango litzateke pixkat egitaraua. Komentatzeko baita, mailan artean aldaketa txiki bat dagoela eta 60+ urtetatik aurrerako maila berri bat sortu dugula. Ikusi dugulako geroz eta gehiago direla 60 urtetatik aurrera parte hartzen duten emakumean. Orokorrean, araudiak hauxe dira, animaliak ez dira onartuko lasterketan, dortsala aurreko aldean ipinitara eman beharko da, izena ondo ikusten delarik. Puntu honetan, ere komentatu ezberdina izango dela dortsala. Dortsala urte honetan eramango du txipa. Hori ere, nobedade bezala azpimarratu nahi dugu, dortsala jungo dela txiparekin. Orduan, zapatinan jartzen da txip normal hori ez dute duko korrikalariek. Ume kotxeekin parte hartzeko arriskua denez, ez erabiltzea gomendatzen dugu. Eta, araudiaren arabera gero garaikurrak emango dira. Lasterketan datu teknikoak, laburkiek komentatuko ditut, 8 bulebarreko pasegune itxita egongo dela, 10 bulebarreko parkinak dauden ibilgailuak auzoko sarbidetik irtengo dira, 10 aldezarreko bizilagunek mozketaren ondorioaz, Mari Puerto Mayor 31 de agosto Aldamar bide alternatiboa bete beharko dute. Gero, lasterketaren ondorioz ere kontutan eduki behar dugu parkinak erasotutakoak hau isek izango dirala, Boulevard, Okendo, Kursal, La Concha. Ondoren trafikoari itxitako bideak eta edo garraio publiko bakarrik ikarroko diren bideak izango dira Zurriola ibilbidea, Nafarro ibilbidea eta probaren hasieran lasterketa pasatzen den bitartean ondorengo bideak itxiko dira Boulevard, Hernani, Askatasun ibilbidea, Easo, Zubieta, Foruak, Argentina, Zurriola, Regente eta San Martín. Denon ipineta daukezu edo zuen, bale?